ilusioz begiratzen dut, lanean ere orain denboratxo bat hasi nintzen, baino gehiago barne lanean edo gogoetan edo intuizio hori izan ahal izateko pixkat barrua burua eta gorputza askatzen, eta orain pixka bat hasia taldean biltzen, nolabaiteko saioaren simulakroak edo, bertso eskolak egiten, orduan, oraindik egiteke dagoen bideo hori ikusten dut, urrira bitarte, fresko iritsi ahal izateko gainera, eta, udazkena luze joateko suerte baldin badaukagu ere, arnaz pixka batekin iristeko. Iragan min handirik gabe, jakin min gehiagokin iragan minakin baino. Eta inbidi puntu bat emateit, bai, baina ez lehiak, hemendik urriraren batera arte, alaiak ingoen lanak, bai lan personalak, eta batez ere bere bertsokideekin juntatu, entrenatzeko, bertso eskolakoekin beste entrenamendu batzuk, fase hori garrantzitsua eta eharra izatea. Badakigu egoera lurralde historiko bakoitzean zein den, eta zentzu horretan Iruñara, Nafarroara joateak uste dut mesede egin dizaiokela ingurune horri, Iruñerriari. Uste dut hango giro euskaltzalea, euskalduna oso momentu interesgarrian dagoela, oso momentu emankorrean, ez bertso gintzan bakarrik. Aukera ideologiko, politiko potente da Iruñan egitea, eta etorkizuneako ateak irikitzea beste nunbaiten egin ahal izateko, Baionan edo Gasteizen berdin zait, ezta.